begien ondoan zaudela, zaudela. Eserita egunen joan etorrian, bestondoan nire almoan, nire almoan. Azkenean direla, azken bizita, azken istripua. Azkena! Azken bisa, azken egua. Azkena! Azken bidaia, azken udazkena, azken agurra. Azkena! Azken ospitala, azken osegre bat, azken manifa. Azkena! Azkenean, azkena! Bakit zure begien ondoan nagoela, eta zu badakizu nire begien alboan zaudela, zaudela. Beraz, argi dugu Udazken Fest ospatu egingo dela. Oztopo guztien gainetik, Arabak bere elkartasun gaua izango du. Mil esker, eta zuekin kontatzen dugu ospatuko den Udazken Fest hori are ahaztezinagoa bihur dadin.